Sexuan hazi ez saio hau, hemen itxaso eta biek, sexologia ikuspuntu batetik gaur nahi ginen eskaini bereziki aniztasun funtzionala duten pertsonei eta sexualitateari ere, ez? Nolabait, heldu gara solasean, zenbat tabu, zenbat ez jakintasun dugun, zenbat idea uste dugunakola behar direnak izan edo gauzakola egin behar direnan ideak ere bai, eta nolabait nahi ginen espazio ontara, gure programa ontara, aniztasun funtzionalaren realitatea karri. Azkenean beti hartzen dugu, eta hau sexologia sustantibotik errealitate hutsa da, eta dena garela sexuatuak, gizakia garen heinean bagarela sexuatuak, eta zer pasten da aniztasun funtzionala duten pertsonekin eta beraien sexualitateakin, hau nitzetan? Bai, batez ere, sexualitatea nahiko gai tabu dela argita garbi dago, ez? Aurreko saioan ere komentatzen genuen, ez? Badirela jendartean hainbat gai tabu direnak, hoien artean sexualitatea da, eta are gehiago aniztasun funtzionala duten pertsonen sexualitatea, ez? Ez dugulako asko hitz egiten, eta bertan dauden, edo pertsona horiekin dauden, bai zaintzaileak, bai hezitzaileak, bai, profesionalak ere ez daudela sexologian jakintza hori, edo ez dute formakuntza hori, eta orduan nolabait ere, batzuetan ez, zaila egiten da, aniztasun funtzionala duten pertsonei, arreta hori ematea, sexologiako ikuspegitik, ez? Hemen sartzen dire ere bai, variante desberdinek, ez? Berez, pertsona guztiek arpatzen gara gure sexualitatean eta gure harremantzeko modu eta esperientzietan zailtasun orokor batzukin, batuko komilien artean, ez? Jo, eta nola ere bai izendatu zailtasun orokor hauen barnean badaudela zailtasun gehigarriek, ez? Adibidez, aniztasun funtzionala izatea eta ez inguruek nolabait ez baimentzea zure izate sexual hori, oia bada bertze barrera bat, ez? Aniztasun funtzionala izan eta emakume izateak hartzen du bertze barrera bat, ez? Azkenean nola baten garen, errealitate zauritu bat, haunitzetan sexualitatea izan dela, ez? Zikindu eta zauritu izan da sexualitatea, beraz, pertsonak ala izan gara. Nola arpatu behar dugun modu bat, barrera horiek gehitzen gan beharrean, nolabait, kentzen, ez? Eta pixke bat berdin egiten gaituen punto aman komun horietara, ez? Batzen gaituen punto aman komun horietara lotzen. Ez? Bai, argita garbi dago, ez? Aniztasun funtzionalaren kasuan, urrats gehiago igual egin behar ditugula, ez? Oraindik sexualitate mundua ez delako teorikoki igual iritsi, ez? Baina ezin dugu ukatu pertsona garen heinean, eta zuk aipatzen duzun bezala iratxez, gizaki sexuatua garela, orduan ere aniztasun funtzionala duten pertsonak ere badutela, ez? Haien sexualitatea, haien erotika, haien, ez? Plazerra sentitzeko eskubidea, nahia eta gaitasun hori badutela, ez? Eta ezin dugu beste alde batera begiratu, ez? Esan nahi dut. Nolabait ere, importantea dela ere, hau mailan jartzea eta horregatik, ez? Guk nolabait ere plazaratu nahi genuke gai hau, ez? Batzuetan, ikusi ezina den gai bat da, ez? Eta orduan nola jorratu edo nola egin dezakegu, ez da erraza, ez? Aurreko saioan ere aipatzen genuen, ez? Sexu hezkuntza etxean nola izan behar den, oso zaila izan daiteke, ez? Eta etxean izateaz gain, bai, aniztasun funtzionala dugun aurren bat dugulako, edo egoitzetan edo zentroetan, ez? Oraindik ere ez dago ez protokolorik, ez dago, protokoloak baino, ez daude baldintza batzuk ezarriak non, begira, pertsona hauek haien sexualitatea askatasun osoz bizitzeko baldintzak hauek izango dira, ez? Orduan, hor ikusten dugu gabezi bat dagoela, ez? Eta gabezi horri aurre egitean, noski ez ditugu formula magikorik, ez? Baina, abia puntu bat izan daiteke agian naturaltasunez, ez?
egoerari aurre egitea, ez? Ematen dira, ez dakit, Down sindromea duten pertsonen arteko harremanak ematen dira, bikoteak sortzen dira, gurpildun aulkian doan emakume edo gizon baten sexualitatea zemotakoa den modu batekoa edo bestekoa izan daiteke, eta esaten dudana, eta azpimarratzen dut, ezin dugu beste alde batera begiratu, ez? Hor agerian gauzak gertatzen direlako eta badaudelako, ez? Entzuzen ere. Bai, eta hemen badago bertze galdera bat, bertze saio batzutan ere indugula. Norentzat da sexualitatea, onori baimentzen zaio, onartzen zaio sexualitatea izatea, eta gorputzan non kokatzen dugun ere bai gure sexualitatea, ez? Pues bai badaude, ez? Gorputzako zona igual genitalagoak edo baimentzen direnak sexualitatean existentzia, eta, ostras, batzutan ezin dala izan, eta batzutan naizta ahal ez da hola, ez da hoi nahi izaten. Orduen, nolabait, norentzat eta non kokatzen den gure sexualitatean abaniko hoi ereki bar dugula. Eta ez bakarrik aniztasun funtzionala duten pertsonengan, baizik eta hemen solasten ginen ere bai, helduengan, baizik ni gazte bezala edo heldu bezala ere, nire bizitza sexuala eta nire sexualizatea bizitzeko modu hontan, aukera gehiago eskaintzen aldazkitelako ere bai, ez? Bai. Azkenean, nola heldu garen denak, enkasilatze hontatik ez, edo kajon batzutan sartzean idea horrekin, eta nola sexualitateak denei esleitzeak maten dakun aukerare gurean nolabait ereiteko. Eta hemen, aniztasun funtzionala eta sexualitatean solasten dugunen, atratzen dira gai haunitz, ez, baina batzutan dago, edo haunitz kusten dugunan dago, adibidez, asexualizazioa, ez diritzen zaigu ja, heldu garen solasten ere bai, ez? Aniztasun funtzionala duten pertsonek ez dutela sexualitaterik, eta, klaro... Gezurra da. Gezurra da, barkatu, igual ez badargi gelditu. Asexualitateak azkenean ezin gara sexualizan, erran nahi dut egon, gaitezke egoera batean, asexualitza ere bai, hemen da interesgarria, pizken nola erabiltzen dugun, ez? Edo nondik erabiltzen dugun. Ezin gara, sexologia sustantibotik ezin gara sexualizan, ja bagarelako sexuatuak, orduen, bai egia da, segurazki, asexual bezala definitzen dutenak bere buruen izango dela eskaintzen zaion patroi konkretu hoi betetzen ez duelako, ez? Edo eskaintzen zaion desira hoi betetzen ez duelako, orduen, aniztasun funtzionala duten pertsonekin pasten da, gainera guk kanpotik asexualizatzen ditugula, nola bait, ez? Sozialki, erran nahi dut, berez, ezinezkoa den errealitate bat izanik, ez? Orden, ostras, haure da punto interesgarri bat. Bertze gauz beda ez dakigula nola, erranduzuna azkion, ez dakigula nola heldu gaiai, bale? Pues, galdera baldin badugu, solasten aldugu, ez? Ontaz eta hasten gara jakiten nola heldu gai honei eta realitate honei. Baina ez badugu egiten ez dugu aukera hoi sortzen ere ez? Bai. Eta nola heldu gai horri, segurazki ez da protagonisten arazoa, baizik eta inguruan gauden ikuspuntua da arazoa. Hau da, hobesan da, ez? Aniztasun funtzionala duten pertsonak haien sexualitatea normalean esango nuke, eta noski ezin dugu orokortasunetik hitz egin, sexualitatean ez dugulako gauza orokorri buruz hitz egiten, baizik eta gauza konkretu ez, baina ezin dugu ukatu, haiek bai bizi direla haien sexualitatea, batzuetan askatasun osoz, esaten nahi dut, bikoteak sortzen dira, erotika bat dute, agian masturbatzen dira, agian, igual ez dira masturbatzen, baina bilatzen dute plazerra beste bost entzumenekin, ez? Esan nahi dut, ez? Badaudela, badituztela haiek haien tresnak, haien mekanismoak, eta haien baliabideak, haien sexualitatea bizitzeko. Zer gertatzen da? Inguruan gauden profesionalak eta batzuetan, gu ere sartzen gara hor, zaintza horretan edo, eta ez diot inori, argi gera dadila, ez dio dela inori erroa bota nahi, inondik ere ez, baina gure, kanpoan gauden, bai profesional, bai guraso, bai zaintzale, bai delakoa, guk nolabait ere gure begirada okertua dugu, ez? Esan nahi dut, gure ikuspuntua nolabait ere, kutsatuta egongo balitz bezala, eta metafora hau erabiliko dut, hain zuzen ere hau azaltzeko, ez? Normalean protagonistek ez dute arazo konkretu hori, baina bai da, kanpoko begirada dugula nolabait ere kutsatua, ez? Orduan, alde batetik, garbitu beharko genuke lehenik eta behin begirada hori, ez? Eta hor inguruan baldin bagaude bidelagun bezala, tresnak eskaini pertsona hauei, nolabait ere haien sexualitatea, osotasunez
bizi ahal izateko, ez? Zer gertatzen da? Ba hor ere, bueno, salto handia dugula, mozketa bat dagoela, eta begirada dugula nolabait ere estalia edo kutsatua, esan dudan bezala, eta ez ditugula zubi lan horiek egiten, ez? Eta orduan hor nik uste dagoela gakoa, ez? Laguntzea, pertsona hauei laguntzea, ez dakit, gurpildun aholkian doan, pertsona bati, agian, ez dakit, bere gorputzeko hainbat atal, nola esaten da, mobilidaderik gabe dauka, nola laguntzen aldiot? Pertsona honi bere plazerrarekin konektatzea, ez? Eta ez naiz plazer genitalari buruzari, ari naiz beste gorputzeko hainbat plazerrei buruz. Izaten alda, plazer genitala ez existitzea, ez? Sensorialki ez izatea plazer hori. Ez izatea, igual, inoiz ez delako plazer hori sentitu genitaletan diot, edo momentu batean, istripu baten ondorioz, edo gertakera baten ondorioz, plazer hori momentu honetan ez dagoelako. Orden, zeinen importantea den, genitaletatik bertze, plazerra modu orokorrago batera bizitzera eramatea, ez? Bai, eta ikuspegi hori nolabait ere zabaltzea, ez? Zeintzuk izan daiteke tresnak, ez dakizkigu, eta gu ere profesional bezala, bueno, hor utxune bat dago, ikerketa gutxi daude, ez, informazio gutxi dago, ez, sexualitatea eta aniztasun funtzionalaren inguruan, baina esango nuke nolabait ere gu profesional bezala intuizioz ere mugitu gaitezkela, ez? Eta nolabait ere lehenengo urratsak agian izan daitezke horiek ez, aurreko saiotan komentatzen genuen bezala, ez debekutik, eta ez, begira, hauek ez dute sexualitaterik, bueno, zuri sexualitatea kentzen baldin badizute, barkatu, zer, ez? Ba berdin, kaso hauetan, ez? Zergatik ari gara, guk zer dugu, beste pertsonekiko botere gehiago, zaintzaia garelako, hezitzaia garelako, familia garelako, ez dakit. Hontan badago ere punto bat igual, eta nik berdin, kulpa, ez, errudun sentiarazi gabe, baina pixke bat ere bai, argi solastu nahian edo, ez, infantilizazio punto hau, ez, iten dugunean begirada, erten dugunean bertze begirada bat, edo gure begirada dagoen azpikindue, badagolako punto baten infantilizatzen dugulako eta uste dugulako, o babestu behar dugula, edo hori ez dagola ongi, ez, sartzen gara ere bai pixke moralakin, edo gure usteekin, eta nolabait hausnartzeko direla, ez? Pertsona bat infantilizatzea, baduela bere eragin, ez? Eta ez duela, norbait infantilizatzen dugunean, hau solastu dugu aurran eta sexualitatean inguruan solastean, ez dugu errekonozimenduik sexualitatean. Akorden, jazten da ez dugulako errekonozitzen sexualitatea badela, dagola, berak duela, pertsonak duela, ez? Hori da. Eta ere ez dugu atzen du bar, badira gero eta sexuologo gehiago direnak gaian sakontzen, eta nire ditzen zait superinteresgarria, badira inbat testu Jose Ralandak badu, Ester Opilek ere bai, eta bertze referentetako bat guretako ez, ere arron importantea dena, eta bueno, leitzera animatzen duguna da Maria Eugenia Cabezas ere bai, berare sexuologoa eta gaiai arrasongi heltzen diona, gainera arron ikuspuntu interesantetatik, beraz, Bai. Bueno, gerozta gehiago badagola, gerozta material gehiago ere, ez? Bai, bera profesionala da, esan nahi dut, ez? Nik uste azpimarratzekoa dela profesionala da, psikologoa da, sexologoa da, eta bera istripu bat izan zuen, okerrez banago, eta gurpildun aholkian bizi den, ez? Emakume bat da, edo ibiltzen den emakume bat da. Eta, bueno, ikuspuntua, bai, hori esan duten bezala, ez? Oso interesgarria da, bai. Bai, eta nolabait, gerozta material gehiago, gerozta ikusten dugu gure, ez? Gure esiek ere zein diren ikusten aldugu, ere bai, edo barrerak zein diren, baina nolabait ere perspektiba global batetik azkenean bai, biografiko egiten dugu lana, pertsona bakoitzan biografiakin lana eta bizi, eta baina nolabait egia da testuinguru historikoan edo momentuko testuinguruan ere patu behar diogula baduen garrantzia, ez? Eta segitzen dugu, gizarte kapitalista baten parte izaten, eta gainera batez ere direnak edertasun kanon batzuta solasten nahi garenak, hor ere edertasun formatuak ez duela aniztasun funtzionaleko referentziak, ez? Edo referentzia malguek erten dugunean, aigara solasean ere bai, ez? Pertsonenetaz, pertsonen gorputzetaz, pertsonen edertasunez, eta ez bakarrik edertasunaren faktoreain potentea baizik eta ere bai, funtzionalitatea, ez? Bizigara gizarte batean, dela util edo funtzioa behar dugula, ez? Funtzionalak izan denbora guztien, eta orduan, badirudi, eskema hauetan, ez garela pertsona guztiak sartzen, eta ez bagara sartzen nahi garela, ez?
pues, adibidez, sexualitatea zalako rekonozimientu hori mateko kriston zailtasunak izaten. Bai. Eta gainera ezin dugu ahaztu, denok ditugula desirak, berdin Down sindromea duten pertsonak, berdin gurpildun aulkian goazenak, autismoa, denok ditugula desirak, ez? Eta orduan, desira hauek ez ditugu zertan zapaldu behar. Zapalduta, edo zapaltzeko aukera baldin badugu, gu geuk izatea desira hauen barkatu zapaltzaileak, ez da? Baina ez kanpotik guk erabakitzen dugulako zure desirak zapaltzea, zergatik ez, ez? Esan nahi dut, zergatik zapalduko ditut, hobe esan da, ez? Badagolako, ez? Igual oinarri hauetatik klasifikazio bat, ez? Edo berriz ere bai piramide eskala bat. Hori da. Eta orduan gu hor zaintzaile baldin bagara, edo pertsonaien gurasoak baldin bagara, zergatik ez dugu hain zuzen ere zure, ez? Edo pertsona horren desirarekin konektatzen. Zuk zer nahi duzu bizitza honetan? Norengandik sentitzen duzu erakarpena, ez? Esan nahi dut, desiranteak eta desiratzaileak izan gaitezkelako, eta pertsona hauek ere bai, ez? Eta orduan batzuetan, gertatzen zaigu, uko egiten diogula alde, garrantzitsu bati, ez? Eta orduan, badakit, ez dela gai erraza, eta guri ere, nolabait ere ez, agian teorikoki ahoa betetzen zaigula, eta gero egunerokoa, noski, ez? Desberdina dela, baina, nik uste egin dezakeguna edo gure heldu lekua hori izan daitekela, ez? Haiekin konektatzen eta esatea, zur zer desiatzen duzu? Eta, ez dugu hitzeagi, baina beste aukera bat izan daiteke, horrelako egoera dauden pertsonetan, baita beste edonorentzat ere, badaudela normale batzuetan ere, asistentzia sexuala egiten duten pertsonak ere bai, ez? Eta egia da, hau bai dela, ez? Nolabait ere oso gai, berritzailea, oso tabu da, ez? Baina gatazkatsua ere bai, ez? Hori da, bai, eta beste aukera bat izan daitekeela, ez? Zergatik ez? Pertsona hauen gana jo eta ze plazerraz gozatzeko ahalmena esango nuke denok dugula, ez? Bost zentzumenak ditugun bitartean ahalmen hori izango dugu, ez? Naiz eta ez dakit gure gorputzan arazoren bat eduki edo ez, baina gaitasun hori ezin dugu alde batera utzi, ez? Bost zentzumenak aipatzen duzula, badaude ikuspuntu hontan ere bai, ez? Edo fijatzen algara falta zaigun hortan, ez? Edo bertze pertsonai uste duguna falta zaion hortan, adibidez zentzumen bat falta zaigunean, ez? Edo hartzen aldugu bertze ikuspuntu bat dela, bost zentzumenetatik bat falta baldin badugu, beretu beharrean bat falta dugula, beretzen aldugu gelitzen diren lau horiek zeilako aberatsak diren eta gainera nola dauden potentzializatuek, ez? Nola egoten aldiren pauso bat gehiago gaten. Orden badire bi ikuspuntu ikusten aldugunak ere bai aniztasun funtzionala dela, beretzen aldugu gabezi punto batetik edo beretzen aldugu bai aman komunean ditugun puntoiekin desira, erotika, bai edo bai hor daudenak, eta gainera ikasteko moduko gauza batzuk gure gorputzetan segurazki ez daudelako modu berean potentzializatuek pertsona aniztasun funtzionala duen pertsona batek izaten alduen bezala, ez? Hori da, bai. Orden, hau ere, iruditzen zait garrantzitsu, hau solasten ginen ere bai pertsona helduekin eta sexualitateakin badugu hainbertzere bai ikasteko, badugu hainbertzere bai, baina hortako behar dugu legitimatu, onartu, rekonozitu, ez? Eta, Bai, eta zentzu horretan aukera bat izan daitekela, ez? Gaiari hurbiltzeko, nolabait ere leihatil txiki bat irekitzeko, ez? Oso nahi dut, hurbiltzeko, ez? Urrats bat edo lehenengo urrats bat izan daitekela, ez? Eta etiketa batek, zezaila den, ja berez pertsona garenez baitugun aniztasunezko ezaugarri hauek denak nola definitu etiketa batean. Hau iduritzen zait ere bai dela pixke krudela, igual, ez? Iduritu ja etiketa bat batzen dugun momentu pertsonai, definitzen dola bere aniztasuna. Balin bat ginen aniztasun bakarra bezala, erra nahi dut, ja berez, hain anitza gara, gure bizitzako momentu diferentetan, etapa desberdinetan, area edo aspektu eremu desberdinetan, etiketa honek iduridu bakarrik dela bat, eta gainera eskalan, ez? Ezaugarri honekin, eta honekin. Horrek gara gure balore bat, kanpoan uzten, balori izugarria dela aniztasuna balorea.
berezkoa. Bai, eta honekin lotuta burura etorri zait, Telmo, nola da? Telmo Iruretak jaso zuen, ez, Goya sari bat, eta ez, aldarrikapen horretan, ez, esan zuela zinema, bueno, denontzat, ez, alik eta inklusiboagoa den zinema baten alde, bai, bueno, aldarrikatzen zuen hori, ez, gorputz eredu desberdinak, ez, azpimarratzen zuen, denok ere, guk ere, ez, foiatzen dugulako horrelako eslogan edo esaldi bat, ez, gero birala egin zena, eta aldarrikapen horrekin egin zuen, eta guk ere horrekin lotuta, ez, bat gatoz Telmok adirazitako horrekin, eta are gehiago Telmo Iruretak eta Itziber Garmendiak ere badute oso gomendagarria den antzeslan bat, dela sex berdinak, eta bueno, ez, gai hau jorratzen du, ez, Telmo Iruretak, bueno, antzeslanaren protagonista gurpildun aulkian doa, eta Itziber Garmendia aktorea, bueno, bere ondoan ez, bidelagun bai, bide laguna, gailu batean elkartzen dira, eta zer gertatzen den horretan. Eta gainera antzeslan hori oso, bueno, gomendagarria dela esango nuke, ze esperientzia bat da ikuslearentzat, ez? Ez daude besaulkirik, baizik eta besaulkiak dira gurpildun aulkiak, ez? Eta orduan, esperientzia oso potentea da, ze ikusleak aukera dauka, gurpildun aulkian batean eseritzea, bere frenoekin, bere mobilidadearekin, eta bueno, gero aukera ematen dute gainera, bueno, antzeslanaren bukaeran edo, gurpildun aulkiarekin, bueno, ez dakite, jolasen bat egiteko, orduan, bueno, esango nuke, bueno, hildo horretatik ere ez, bueno, badaudela aukerak, ez, badaudela baliabideak ere gaia di heltzeko, eta, bueno, gomendagarria gure ustez, ez? Eta hausnartzeko ere erran nahi dut, hemen lehen solazten eginenak ere, bai, jakiteko zer pasten zaiten neri, gai hau hartzen diotenean, nori heltzen diotenean, edo, ere bai, autoezagutza prozesu batean nire buruan nola dagoen antolatu, ez? Osa, galderak botatzea ez dugu, erramar, erran nahi dut, egaran iztasuna sola esan ere bai, orden, bueno, ez dagoela pentsatzeko modu hermetiko bat edo estatiko bat, baizik eta, bueno, baina nola ere bai, batez ere da balioan patzea, ez? Eta, jo, igual ere, aniztasun funtzionalian sartzen diren gaiak dira unitz, aipatu dugu gainetik, baina pribatutasuna, intimitatea, ez? Guretako hain importantea, pertsonen bizitan hain importanteak diren, ez? Esparruak, espazioak, igual fisikoak ere bai, falta direla. Eta falta zaizkigula, bai etxean, bai etxetik kanpo. Bai, zentroetan adibidez ez, batzuetan intimitatea ere, zentroetan bizi diren pertsonen artean agian harremanak sortzen dira, agian bikoteak sortzen diren bezala ere bikoteak banatzen dira, eta batzuetan ez diegu lekua egiten, ez, hauei, espazioiei, intimitate espazioei, ez, edo, bueno, zer dakit, pardela aldatzerakoan, edo arropa aldatzerakoan, ez, hainbat momentu intimoak egon daitezke egoitza batean, edo etxean bertan ere, eta nola ere, bueno, intimitate momentu hauek ere, nola artikulatzen diren beste eguneroko errutinekin ere, bueno, importante izango litzateke hausnartzea behintzat, ez? Bai, eta limite eta nahiak, hau da igual ere bai buru haustea honit sortzen aldakutenak, pertsonak ere baituela bere limite eta nahiak, ez? Baina ez balin badugu solasten limite eta nahi ez bietaz, ez dugu jakinen zein diren. Osa, ez? Ez badugu legitimatzen bere limite propioak, ez biak kanpotik batzen dugu limiteak, ez? Hemen, ez? Heldu gara pixke bat, igual infantilizazio hortetik ere bai, guk kanpotik batzen dugu limite konkretu batzuk, eta uzten dugu desiratzea modu konkretu batean, oneraino, ez? Galdetzea, ez? Galdetzea pertsonak zer limitetuen, zer desiratzen duen. Karo, eske, hau da, super basikoa eta gainera, igual gehiago, pues bueno, berentzait etxean ere bai, nintzen pentsatzen goitza diferentetan, ez? Baina etxean ere bai, ez? Gainago dela gure bizitza, prisazko bizitzakin, eta seguraski, aniztasun funtzionala duen pertsona batek, hain ez orokortzen, baina eskatzen dakuna da, edo denbora gehiago, modu diferenteak, pausak, bere intimitatea ere bai, ez? Autoesplorazioa, hemen ere bai batzutan, alarmak pizten zaizkigula, baina, bueno, ere, bere gorputzan autoezagutza, autoesplorazioa, ez? Nola bait. Bai, eta bai aniztasun funtzionala duten pertsonetan, baina bai orokorrean, ez? Esan nahi dut, erritmoak, nahiak, desiroak, ezin dugu ahaztu pertsona bakoitza bakarra eta errepika ezina dela, eta beraz, bere sexualitatea ere bakarra eta errepika ezina da, ez? Orduan, bueno, zentzu horretan ere,
begirada, ez, edo ikuspuntu hori zabaltzea bai hemendik, ez, lusatu nahi dugun edo plazaratu nahi dugun zerbait da, baina esan iztasun funtzionala duten pertsonetan bakarrik, baizik eta orokorrean, ez? Bai. Nik igual pizketak itzeko, bai, hezkuntza sexuala iduri duela ere bai gaudela beti aurretan pentsatzen edo gaztetan, baina nola denek hezkuntza sexual on bat izanta, pizten den gure kontzientzia kritikoa, ez? Eta gure erabakitzeko ahalmena, bai, eta nola bait, honekin, posiblezko eragin negatibo horiek, ez, kentzen altugun gure gainetik edo gutxitu, ez? Posiblezko eragin negatibo hauek gutxitzen aldugun hezkuntza sexualakin solastuz, hitzak patuz, legitimatuz. Orduen, haunitzetan solastu ongi egonen zen, solastea, beldurretatik baino, igual, punto positiboago batetik, ez? Eta jakitea, bale, pues bueno, solastu behar dugu, nola sortu harreman sano, plazergarri, desiragarriak, ez? Pizket solastu bertze punto batetik izan beharrean, hain bertze, igual, beldur, limite eta ez jakintasunetatik. Hori da. Bai, azken finean, sexualitatearen baitan, dena sartzen delako, dena posible delako, edo horrela uste dugu behintzat, eta mugak batzuetan gure buruari jartzen diogun arren, ez? Nola baitere muga horiek ere hautsi daitezkelako, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.